Nafarroan koronavirusaren 337 kasu berri zenbatu dira azken egunean. Erietxeratuak 8 jaitsi dira eta etzen hildakorik izan. Bestetik 633 ikasle itzuli dira ikasgeletara konfinamentu aldia amaitu ondoren. 11.357 autonomok guztira 23,9 milioiko laguntza jaso dituzte koronavirusaren ondorioak arintzeko. 16 urteko gizonezkoa bere herrialdean eskolatua prestakuntza jaso eta lan bat lortu nahi duena. Nafarroan iristen diren bakarrik dauden adingabe migratzaileen profila. Kabanillasko Serralta Parke Eolikoa bere aerosorgailua berritzen hasi da, ekoizpena 30% handitzeko eta 0,2 emisioa murrizteko. Lurralde kohesiorako departamentuak 13,5 milioi euro ordaindu dizkie Nafarroko udalei koronavirusaren eraginaren aurrean ekonomia suspertzeko neurrietarako. Eskola jantokiko langilek neurriak eskatu dituzte lanpostuen galera ekiditzeko. Zabalik Euskaraldiaren 2. edizioan parte hartzeko izen emateko epea azaroaren 30tik abenduaren 4 egingo da. Alde Zaharreko jai batzordeak ez du jarduerarik antolakutuko San Fermin kikirengatik. Diana Iniesta artistak zaurgarriak aurkeztu du Ciudadelan Bronzetik Baztanera doan ibilbide personala. Mistoen eraikinean pintura, argazkiak, bideoa eta kolaxak biltzen dituen 26x26 erakusketa kolektiboa ikusgai. Gaur Nafarroako autonomoentzako COVID-19 diru laguntzen datuak aurreikusiko dizkizuet. Badakizute Nafarroako gobernuak ekonomia eta enpresa garapeneko departamentuaren bitartez 23,9 milioi euro bideratu ditu COVID-19 Nafarroako autonomoen artean dituen ondorioak arintzeko. Laguntza horien onuradunak azkenean 11.000